Bizipozaren jaia! Irrien Lagunak kluba bultzatzen eta aritzen direnak saritzen ditugu, baina aurten urteurrena ospatzen duen sari berezia emango diegu. Batetik, gurekin elkarlanean aritzen direlako, gure webgunean, gurasoen eta irakasleen txokoan, beraien atala daukate, guraso.comekin batera. Ikasiri buruz ari naiz, ikasik aurten urteurrena ospatzen du eta aurten beraiei emanen diegu saria. Baina hori bakarrik ez, beste hainbat ekimenetan ere elkarlanean aritzen gara, horien artean Oinierri, herri hezitzaile eskola herritarra proiektua, eta sari emateko, Dani, zuk edani baino hobe, Irrien Lagunak klubeko pertsonaiak etorriko dira, Pirritx, Borrotx, Marimototx, Tilitatxo! Ikasi aldizkariko laguna ditugu. Haupa ikasi, izan kostiuna! 25 urte betetzen dituzte aurten. 25 ez, 20 ikasi eta 5 Irrien Lagunak. Eta 5 eta 25. Operratxek matematika baino nahiago du matematika. Euskaraz, alaitasunez, elkarlanean, zoriontsu, irakasleak, gurasoak, haurrak, herritar guztiak hasi eta ezi egiten duzuelako, zuentzat bizipozaren sari. Abiatu ginen duela 20 urte hezitzaileekin, eskoletan, baina gero ikusi genduen etxekoa ere beharrezkoa zala, eta orduan hasi aldizkaria sortu genduen etxerako. Baina gero, Irrien Lagunak eta beste hainbat taldekin, herri hezitzailearen ideakin gabiltza, azken finean heziketa denon egiteko galako. Komunitate osoa dena, bai etxea, eta hortik hasten da, importantena, gero eskolak asko lagundu dezake eta laguntzen du, baita ere aisialdiak, eta nola ez, udalak, komunitatea, auzoak, herria. Eta denok hildo beretia baldipagoaz, emaitza oso nahi izango dira. Horregatik, zuei guztioi, zorionak gaurko eguna, eta Irrien Lagunekin gatik gaurko eguna ospatzearetik. Bizipozaren jaia! Jantzi zapia!